Aldaketa hau aspaldi eman nahi nuen aldaketa zen, ze jaialdiakin guaz 12 urte ja. Eta hasiera batean, gaztetxoan nintzen, ez dakit ja 23kin edo hasiko nintzen, 23 urte nitula. Eta udaletxeari proposatu genion jaialdi bat sortzea, ideia handirik gabe. Animazio jaialdi bat sortzea, animazio pelikulak ematea, helduentzako gehien bat begirada horrekin, ez? Azkenean animazioa beti erlazionatzen da umeekin, eta ni zine zuzendari bezala helduentzako animazioa egin nahi detela eta egiten detela, hori nahi nuen bultzatu. Orain arte muestra bat izan da. Eta duela 2 urte ja udaletxeari esan genion. Hemen uzten dugu jaialdia muestra bezala edo konpetizio internazional bat, lehiaketa internazional bat aterako dugu eta egingo dugu benetako jaialdi bat. Eta plenoan baietz atera zen, aurrera esan genuen. Ingo genitula 10 urte muestra bezala, 11 izan dira azkenian muestra bezala, eta 12. hau nazioarteko zinemaldia. Animadeban nahi izan detena da herrira ekarri azkenean ikuslean begirada aldatu nahi hori, ez? Azkenean beste zine bat existitzen dela erakutzi. Helduentzako animazioak ere bere tokia dakala eta beste zine bat existitzen dela erakutzi. Gainera, Espainiar estatuan gero eta film gehiago india, azkeneko urtietan. Zatizut Blakiz Beltza emango dugu eta Un día más con vida, justu izan diala aurtengo 2 altxorrak. Espainian india Arrugas bezalako pelikula bat, Chico y Rita, azkeneko urtietan badago bilakaera hori. Munduan zehar Wes Anderson eta horrelako Charlie Kaufman eta horiek egiten dituzten pelikulak ere arrakasta handia dute. Eta nik uste dut Espainian badagola apostu horiteko apostua. Euskal Herrian oraindikan Dibulitun eta horrelako produktorek oraindik ziurrago daude umeentzako zinea egitean. Baina nik uste dut hori aldatzen ari dela. Txip hori aldatzen ari dela eta jendea hasi dela animatzen edo ohitzen ere bai zine mota horretara. Nik nahiko nukena da jendearen parte hartze hori, jendea animatzea zinera, batez ere debako herritarrak. Nik nahi dut kanpotik jende asko etortzea, batez ere jarri ditugun aktibitate paraleluekin, horrekin erakarri, baina jendea zinera eramatea eta onera pelikulak aurkeztera datozen zuzendari horiei berotasun hori ematea, ez? Sail nagusiko 10 film laburrak, hori da guk dakagun altxorrik handiena, eta noski beste altxor batzu ditugu panorama sailean film laburrak eta luzeak, dauzkagu 5 luze, eta tartean esan dizuten bezala Blakiz Beltza, Un día más con vida eta orain estrenatu berri den Buñuel, El laberinto de las tortugas. Orduan nik uste film luze horiek jendea erakarriko duala. Fermin Muguruza etorriko da lehenengo egunean aurkeztera, Raúl de la Fuente ere bai, Un día más con vida aurkeztera, eta baita zuzendari berriak, saila. Zuzendari berriak ikasleen pelikulak dira, baina esatizut, sail nagusian pare edo hobeago, esaten dizut oso onak diala. Ikasleenak zialako jarri ditugula sail horretan, baina oso onak. Denetari dakagu pelikulak, esan dizut esperimentalak, konbentzionalagoak dianak, fikzioa, danetari dago, dokumentala ere bai, animazio dokumentala oso modan dago nagoain. Baina nik nahi detena da hori, jendea irribarrez ertetzea eta gogoa eukitzea, publikoaren saria ere egongo da, orduan gogoa eukitzea ere botoak botatzen eta benetan jaialdia bere egitea. Animazioan eta zinean bezala, azkenean tresnak eskuragarriago daude gaur egun, askoz merkeago dira tresna guztiak, digitalizatu inda guztia, errezago egiten da animazioa, animazio tradizionala batez ere.
oso modu azkarrean egin dezakezu animazioa, eta evoluzionatzen nahi da oso azkar. Un dia más con vida bezala, motion capture izeneko teknika hori eta beste hainbat teknika, oso azkar evoluzionatzen nahi da, bai 3D 3D dimentsio hau, bigarren dimentsioa, animazio tradizionala bera ere asko evoluzionatzen nahi da. Orduan, nik uste eduki dula eta izaten ari dela gorakada hori, eta gero eta animadore gehiago daude, baita horrelako herri txikietan ere. Jendea da ausartzen hortara eta nire ustez hori oso ona da. Euskal Herrian batez ere nik uste gorakada eduki duala, gero eta animadore gehiago daude, parte hartze gehiago dago. Lana ere, asko da, baina asko erraztu da. Orduan jendea gehiago bakit pazientzia asko eduki berdan teknika bada, baina jendea gehiago da animatzen eta animatzen. Orduan, bai, osasuntsu dago animazioa.